Gaur Sopuertako San Viator ikastetxea bisitatuko dugu. Basoak eta ingurune naturalak kudeatzeko goi mailako gradu bat jarri dute martxan. Albistegian, eztia daramaten 3 sagardoren berri emango dizuegu. Hernaniko Iparragirre sagardotegian aurkeztu zituzten. Gero, abatza ezagutuko dugu. Donostiako San Martin azokan dago. Euskal Herriko gaztak ez ezik, Basque Wine produktuak ere merkaturatzen hasi da. Arabako basafauna berreskuratzeko zentroan amaituko dugu. Aurten, zentroaren 50. urteurrena ospatzen ari dira. San Viator ikastetxea Sopuertan dago eta urte asko daramatza gazteak prestatzen, batez ere Enkarterriko gazteak. Duela gutxi, basoak eta ingurune naturalak kudeatzeko goi mailako gradua jarri zuten martxan, eta oraindik promoziorik atera ez den arren, ikasle eskariak gora egin du. Hauze da San Viator zentroa, Sopuertan gauz, eta badekogu bai balen hezkuntzatik, BBH eta batxilergoa. Gero baita ere badekogu lanbide heziketa, eta lanbide heziketan bakoguz hainbat familia, eta haietako bat, hauze da, hemen dekoguna dala forestal. Zikloa hau berria da, aurtengoa da, eta benetan izan dauan oso erakargarria izan da, eta ekarri dauz hainbat pertsona eta hainbat lekutatik, bereziki izan delako ziklo bat territorioan izan dela oso estrategikoa, orduan momentu honetan ez da bakarrik aurten izan dela erakargarria, baizik eta baita ere, datorren urterako badirudi izango dela baita ere nahiko potentia. Instalazioetan denetarik dago eta bereizitako 2 atal handi ditu, laborategia eta berotegi teknifikatua. Taldeka bananduta, ikasleek 2 atal hoietan jarduten dute, txandaka. Laborategi batean gaude, hemen prestatzen ditugu fitosanitario naturalak, fertilizantes, egiten ditugu hainbat praktika goi mailako zikloa prestatzeko. Hemen dago gure hazkuntzeko ganbera, ditugu hainbat lore eta zuhaitz desberdinak, gero eramaten ditugu zuhaitz guztiak negutegira. Neikerrekin egon gara kontaktuan instalazio guztiak prestatzeko, bai laborategia eta negutegia. Gero proiektu bat du haiekin embriogenesis somatika egiteko, espezie batetik hainbat klon desberdinak lortzeko. Eguneko jarduerari jarraituz, gaur laborategian dagoen ikasle taldea gai fitosanitario bat prestatzen ari da. Erabat ekologikoa jakina. Hemen daude azeite de nim egiten, eta zertarako egiten da, plagetariek negutokitik plagak entzeko eta hiltzeko eta hori. Eta hemen daude, ibaietako ura eta hori begiratzen protozoak eta horiek ikusteko, eta gero emaitzak gero bidaltzeko. Apuntatu nintzen gradu honetara, ze etxean daukat huerta eta hori, eta beti egon naiz mendian, eta gauza horiek gustatzen zaizkit. Berotegi teknifikatua ikustera joan gara. Aurreko gela batean, makina erremintak konpontzeko eta mantentzeko tailerra dago. Negutegian gaude, parte hau da basogintza tailerra, hemen konpontzen dituzte makinak eta makinen parteak eta hori. Beste parte bat dago, hau dira tunelak, eta hemen kontrolatzen da temperatura eta hezetasuna. Landareak prest daudenean, gela honetara pasatzen ditugu,
eta hemen bakarrik kontrolatzen da temperatura. Eta behin adaptatuta, azken partea da hau, eta hemen dago ingurumen baldintzetan. Asier goi mailako gradu hau egiten ari da. Ikaskideek laborategian prestatu duten gai fitosanitarioa aplikatzen diardu. Esan bezala, era ekologikoan lan egiten ikasten dute. Asierri basozain lan egitea gustatuko litzaioke, baina basoak eta ingurune naturalak kudeatzeko goi mailako graduak irtenbide profesional asko ditu. Mintegiak, zurlantegiak, lorezaintza, mahastiak edota basalan enpresa hitzarmen bat daukate berarekin. Hemen kalendula gehien bat dekogu, eta klasekideek prestatu dut fitosanitario natural bat, eta honegaz, lortu zen duguna da plagak izegotie, eta gainera ondo hastea landareak. Niri gehien bat uztuko litzaidakena izango zen basozaina izatea, edo gero beste ingenieritza bat egitea, ingenieritza agronoma edo ingenieritza forestala egitea. Kimetzek sakonago hitz egin digu berotegi teknifikatuari buruz. Hau da landaren hazkuntza tokia, eta ari gara lanean negutoki batean parametro guztiak kontrolatuta daudenak, temperatura, ureztaketa sistema, esetasuna, hori guztia ordenagailu batean jasotzen da, eta horren arabera egin beharreko lanak antolatzen dira ordenagailuaren bidez. Eta hemen badauzkagu lore zaintzako landareak, arbustoak, zuhaitzak, guztia hemen sortua, hazitik eta adaskatik. Hemen baditu gore basoko espeziak eta zuhaitz espeziak, bereziki bi motatakoak, bertoko espeziak eta lore zaintzan erabiltzen direnak. Gehienak bertokoak, adibidez hemen dauden aritzak, espezie desberdinak, gaztainondoa, badugu ere eskia, badugu altza, badugu gurbitza, ere intxaurrondoa, eta hauek guztiak sortu ditugu hazitik, hemen inguruan hartutako hazitik, Europako proiektu baten barruan, honen helburua da hemen inguruko haziak jasotzea, landarea ateratzea, eta hemen bertan egingo dugun arboreto batean landatzea, gero hor hazteko eta 2 urtetan edo berriro hemen lurraldean landatzeko. Goi-mailako graduaz gain, ikastetxe honetan baratze bat ere badute hainbat zereginetan trebatzeko balio duena. Baratzean erabiltzen diren landareak graduko berotegitik ateratzen dira ikasleek landu ditzaten. Hemen negutegi honetan behar bereziak dituzten ikaslekin lan egiten dugu, eta baratze honetan landatzen ditugu barazkiak eta ureztatzen ditugu eta horrelako lanak egiten ditugu eta lorategietan ere. Laster basoak eta ingurune naturalak kudeatzeko goi-mailako graduko lehen promozioa lan merkatuan izango da. Ikastetxetik aterako diren gazteak ondo prestatuta egongo dira eta baso eta ingurumen esparru guztietan ariko dira lanean. Sagezti izenpean, Hernaniko Iparragirre sagardotegiak estiz eta sagardoz egindako produktuak aurkeztu ditu. Estia urretsuko aikur erlezainena da, eta sagardoa Euskal Sagardoa jatorri izenekoa. Aurkeztu dituzten 3 produktuak oso desberdinak dira beraien artean, baina 3 dira ekologikoak. Euskadiko sagardo munduan produktu berriak ere ateratzen dira, sektorea indartzeko eta beste merkatu batzuk aurkitzeko. Probatu ditugu 3 produktu desberdinak, danak sagar muztioa eta estiakin egindak, baina prozesu desberdinakin. Orduan, alditugu probatu, karboniko puntu diferentiakin, nahiko gustukoak eta desberdinak.
Aurkezpenean 3 produktuak dastatu eta hoien arrakastaren alde topa egin zuten. Donostiako San Martin azoka hiriko garrantzitsuenetako bat da. Goitik bera eraberritua, inguruko baserritarrek zuzenean merkaturatzen dituzte bertan euren ekoizpenak. Jori Itzimazek espazio txiki bat du hemen. Abatza, Euskal Herrian egiten diren gazta mota ugariak eskaintzeko. Duela 6 urte eskas hasi zen jarduera honetan, eta dagoeneko erreferentzia da San Martin azokan. Orain dela 5 urte eta erdi hasi nintzen hemen baserritan artean, postu txiki honetan, Euskal Herriko gaztak salduz, Euskal Herrikoak bakarrik. Eta orain, baina postu handiagoa, kompletoagoa daukat, baina filosofia berdinarekin, orain ozkailu eta guzti, ostean izateko aukera gehiago ematen du bai beste produktu laktiko batzuk izateko, edo bestelako gazta tipo batzuk ere izateko, eta bueno, gustora. Bezero gehienak ingurukoak dira, eta tokiko gaztak kalitatezkoak eta askotarikoak bilatzen dituzte. Nik bereziki lan egin nahi nuen klientea zen, bertako jendearena, ez? Asmoa zalako, Euskal Herriko produktore txiki horien gazten eskaparate bat jartzea bateratua hiri batean. Eta hirietan beti ere zailago izaten dalako produktore txikien produktu hori eskuragarri izatea. Salmenta eredu hau Euskadiko artisau ekoizle txikiak sustatzeko modu bat da. Gure nekazaritzako elikagaien aberastasuna merkatu txikietan ageri da bere distira osoan. Nik beti esatu dut gaztak biabilia ematen diola aktibitate bati. Aktibitate hori oso ezinbestekoa deguna gure ingurunea mantentzeko, eta gu garena mantentzeko hain baloratua deguna guk geronek ere, baina baita ere kanpotik ere baloratzen dutena, ez? Denok baloratzen dugu. Orduan, ezinbestekoa iruditzen zait horrelako filosofiarekin lan egitea gehiago hori mantentzeko. Abatzak gazta barietate zabala eskaintzen du. Idiazabalen presentzian nabaria da jakina. Gehien ardiana, gero hauntzarena eta behiarena, eta baita ere nasketak ere bai, ez? Hauntza eta behia, eta ardia eta behia, eta bar. Baina, gero pasta gogorretan, hemen tradizionalago dien gaztak, idiazabal gaztak, usoirati gaztak, ontze ezberdinetakoak, beraien artean, gero kondimentuekin, bai trufakin, bai izpretako piperrakin, pasta biguinak, bai Eusko Labeleko gaztak, otzara adibidez, urdinak aukera desente daukat. Jendeari askotan zai jartzen diot aukeratzen. Duela urtebete edo, Joritzek Basque Wine ardoak eskaintzen hasi zen, bere produktu sorta zabaltzeko. Orduz geroztik, artisau garagardoak, sagardoak, 3 txakolin jatorri izenak eta Arabako ardoak eskaintzaren parte dira. Espazio txiki bat ere badu edariak eta produktuak dastatu eta probatzeko. Ardo ezberdinak egiten ari dira, oso bereziak egiten ari dira baita ere, eta ideia da, geroz eta gehiago horiek ere gerturatzea hemengo bezeroei, hemengo jendeari, eta ezagutaraztea ze tesoro egiten nahi gan, ze altxor gastronomiko egiten nahi dien Euskal Herriko ardogile ezberdinak gaztaiekin batea, ez? Beti izan du aziren laguntza, eta urrats berri honetan ez da salbuespenik egon. Gainera, ekainetik aurrera dastak antolatzen hasiko da.
elkarlan estua izan dugu, eta hortik haratago orain gainera hasiko gara bizka promozionatzen, kata batzuk eginez, merkatuan bertan, herritarrei helarazten eta ezagutarazten, Euskal Herrian egiten ari diren ardoak eta gaztak eta bar, eta bueno, benetan eskertzekoa da Hazi eta Eusko Jaurlaritzaren jarrera horrelako gauzenak laguntzeko garaian. Olaberriko Etxeberrigoikoa baserrian, Juditek eta Aitorrek behi gazta ugari egiten dute era ekologikoan. Garrantzi handiagoa ematen diote ekoizpenaren kalitateari lortzen duten esne kantitateari baino. Behieko gaztak denda txikietan eta merkatuetan saltzen dituzte, zuzenean. Bere gazta sorta osatzeko, Joritzek bisitatzen dituen baserri ugarietako bat da. Baserri diversifikatua da, produzio, gure ardatza esne behiak dira, eta behi hoien esnearekin behi gazta mota ezberdinak egiten ditugu ekologikoan. Baserria txikia da, orekatua da, eta ekologikoan egiten dugu lan. Esneaz aparte, haragiare ekoizten dugu, oilasko batzuk, baratza pixkat, gure ekonomia diversifikazio hortan oinarritzen da. Ekoizle txikientzat, abatza gaztak merkaturatzen laguntzen duen eredu ezin hobea da. Abatza oso proiektu interesgarria da guretzako. Azken finean koherentzin dago gure proiektuarekin. Gure modeloa bertako baliabidetan ekoiztean oinarritzen da, ez? Eta orduan saltzeko garaian ere, guretzat oso importantea da, gure erosten digunak filosofia horrekin funtzionatzea, ez? Eta abatza bezalako proiektua sintonian daude, oso interesgarria dira, bertako gaztaiei eta elaborazio artisauei garrantzi ematen die. Juditek Joritzi lagundu dio dastaketa gela berriraino eta salmentaguneraino. Gazta sorta berria erakusten dion bitartean, Joritzek baserrietara egiten dituen bisitei buruz hitz egin digu. Azkenean ni Donostia jende izaten dio, ni naiz gaztagilea, ni gaztagilea ez naiz, ni gaztagileekin erlazio zuzena dauket, eta zuzenean gaztandegitatik ekartzen dut gazta ona, ez? Eta hori da azkenen abatzaren izatea, eta hortik gaina harreman zuzen hortatik ateatzen die, bai kliente esaten duenetik eta produktoreak esaten duenetik, azkenean informazio hori zuzenean bai klientei edo bai produktorei helaraztea ere oso interesantea da, eta hoxe. Joritzentzat, gaztandegiak abatzako despentsa eta janaritegi handiak dira. San Martinen saltzen dituen gaztak gordetzeko leku hoberik ez dagoela dio. Gazta hobetona konserbatzen den leku eta hobetona maduratzen den leku gaztandegia da. Eta gaztandegitik maiz pasatzea saiatzen naiz. Hemen kasu honetan Olaberritik astero pasatzen naiz, gertu gore badauket ni bizi naizen lekutik, eta saiatzen naiz ahalik eta maiztasun handienekin pasatzen gaztandegitatik, ahalik eta produktuik freskona ere izateko, eta azkenen behar den hori zer indiko. Abatza merkaturatze hurbilaren eredu ezin hobea da, eta laguntza handikoa kalitatea eskaintzen duten ekoizle txikientzat. Harreman zuzena eta tratu hurbila funtsezkoak dira. Arabako basafauna berreskuratzeko zentroa Martio da herri txikian dago. Lan isila egin arren, zentroak garrantzi handia du. Aurten gainera, zentroaren 50. urteurrena ospatzen dute.
Arabako basafauna berreskuratzeko zentroan sartzeko 3 modu daude. Hori bai, herritarren abisuak eta parte hartzea funtsezkoak dira animaliak zentrora iris daitezen. Alde batetik, jendeak ekartzen dizkigu, haiek aurkitutako animaliak, bai basoan, bai hirian, edo non, bai. Gero batzutan gu joaten gara bila, eta hori batez ere importantea da, animalia arriskutsua baldin bada, ez? Arriskutsua izan detelekelako pertsonarentzako, bai, maneiu aldetik, bai. Eta gero baditugu beste modu bada, eta hor da ditugunak, bus horietan utzi dituztenak hemen animaliak. Hori batez ere, zentrua itxita dagoenean. Ahul dauden animaliak direnez, zentroan ezin da ikustaldirik egin. Horregatik, herritarrak kontzientziatzeko, Iñakik ikastetxe ugari bisitatzen ditu. Berreskuratze zentroaren azken helburua animaliak behin suspertuta naturara itzultzea da. Gure helbururik nagusiena da animaliak berraskatzea, bai? Naturan eta haiek bere bizimodua berriz jarretu dezaten, bai? Hori da. Mikel lagunduela, Rikar hegaztegietako batera joan da. Bertan, 4 urubikume daude. Urubiak gaueko hegazti harrapariak dira. Patriziari eramango dizkiote haien egoera eta bilakaera kontrola ditzan. Estamos cogiendo unos cárabos que hemos... Urubi hauek txitak zirenetik hasi ditugu. Pisua kontrolatu nahi diegu, nola doazen ikusteko. Eizatzen ikasteko garaian daudeta. Jakin nahi dugu pisu egokia duten, eizatzen ikasten ari diren. La forma de cazar y nada, pues ahora aquí tenemos 4... Aurten 4 txita ditugu, eta egia esateko gauzak nahiko ondo joan dira. Hau giharrak lantzeko hegaztegi bat da. Garrantzitsua da espazio handi batean egotea, giharrak eta eizatzeko teknikak landu eta garatu ditzaten. 7-8 aste eman dituzte hemen. Txitak ziren heldu zirenean, abiatik salto egin zuten, baina euren kasa egan egiteko preste zeuden. Beraz, hobezen jasotzea txakurkatu eta harraparien gandik salbu egon zitezen. Perros, gatos, depredadores... Urubi hauek hobera egiten ari dira. Jateko harrapakin biziak ematen dizkiete, ohitu daitezen, batez ere xaguak. Al final, las rapaces, se alimentan... Harrapariak hegaztik, karraskari edota intsektuez elikatzen dira. Bizirik dauden harrapakinak eman behar dizkiegu askatu aurretik. Bestela, haragi zatiekin elikatu ezkero, askatu ondoren ez dakite izatzen. Hemen harrapakin biziak askatzen dizkiegu, saguak gehien bat. Eta gauez izatzen dituzte, gaueko hegaztiak direlako. Se aprovechan para cazar. Urubiak sendaketa gelara eraman dituzte, Patriziak azter ditzan. Normalean txitak abietatik erortzen dira, edo katu eta txakurrugari ibiltzen diren lekuetan agertzen dira, eta eraso egin die zaiegete. Jendeak jaso eta ona ekartzen dizkigu. Hemen azken faseaz arduratzen gara, elikadura zalegia. Hauek zehazki, giharrak lantzeko hegaztegietan daude, eizatzen ikasteko. Eizatzeko gai direla ziur egon arte, ez ditugu askatzen. No lo liberamos. Animaliek denbora igarotzen dute zentroan, eta zaintzaileek poz handia sentitzen dute askatzen dituztenean. Hegazti bat askatu eta egan ateratzen denean, une hori miresgarria da. Edota ugaztunak korrika ateratzen direnean. Animalia hauek asko estresatzen dira, eta gizakiarekin kontaktuan egoteak estresa areagotzen die. Delikatuak dira. Beraz, honelako animalia bat askatzeak post handia ematen du. Es maravilloso, la verdad. Mikel arduratzen da zozo eta kaskabeltz txitak elikatzeaz,
inkubagailuetan daudeta. Bueno, pues ahora voy a cebar un... Kaskabeltz txita bati jaten emango diot. Abiatik erori zen. Oraindik ez daki bere kasa jaten. Jaki aurrez prestatu batzuk ditugu. Ahi bat da, pentsuekin eta vitaminekin nahaztuta. Formula, espezie bakoitzaren araberakoa da. Egunean 6 aldiz ematen diogu jaten. Espeziearen eta animalia bakoitzaren egoeraren arabera, jateko gehiago edo gutxiago ematen diegu. Lejos les da un poco más de intensidad. Mikel eraztun jartzailea da. Horri esker, informazio ugari lortzen da askatutako hegaztiei buruz. Sabes que entran en el centro las... Hegazti guztiei uztai metaliko bat jartzen diegu. Agiri bat bezalakoa da, eta informazio asko ematen digu hegaztien migrazioei buruz. Ibilerei buruz. Eraztuna jarri ondoren, edozein puntutan agertzen dela, egin duen ibilbidea adierazten digu. Informazio oso interesgarriak lortu izan ditugu. Adibidez, hemen askatu ditugun putre batzuk, Alpeetan edo Marokon agertu dira. Beste hegazti batzuk, Norvegiatik edo Alemaniatik etortzen dira. De Finlandia, de Alemania... Zentroan zainketa intentsiboko unitate bat dago. Patriziak berak aurkeztu digu. Zainketa intentsiboko unitatean gaude. Oso ahul dauden animaliak ditugu hemen. 2 unitate ditugu. Animaliaren temperatura eta hezetasuna kontrolatzeko. Oxigenoa ere ematen diegu. Beraz, oso ahul dauden animaliak ona ekartzen ditugu. Gero, beste unitate batzuetan, animaliak egunero aztertzen ditugu. Egunero egiten dizkiegu sendaketak. Batzuetan, egunean hainbat alditan. Azkenik, 40 aldiko eremua dago. Bertan isolaturik egon behar duten animaliak daude. Gaixotasun batzuk kutsakorrak dira eta kontu zibili behar dugu. Animaliak gaixotasunen bat izan dezakela susmatu ezkero, 40 aldian jarri behar. La que es la de cuarentena. Rikar gabirai bat harrapatu nahian dabil. Hegalean haustura izan zuen. Sendaketa gelara eramango du erradiografia egiteko. Los gavilanes detrás de las presas suelen coger... Gabiraiek abiadura handia hartzen dute izatzean, eta istripuak izaten dituzte. Honek kubitua eta erradioa hautsita zeuzkan. Ferula bat eta bendaje bat jarri genizkion, eta 3 aste egonda bendajearekin. Ezurra osatuta dagoela ikusten dugunean, bendajea kendu, eta ariketekin hasten gara, lotailuak luzatzen hasteko. Hau dagoeneko hegaztegi batean daukagu, ondo sendatzen ari da. Eta nire kalkuluen arabera, hemendik 15 egunera izadian askatu ahal izango dugu. Izadian egon behar du eta. Naturaleza que donde tiene que estar. Lan isila eta eraginkorra eginez, Arabako basafauna berreskuratzeko zentroak 50 urte daramatza gure faunaren balio garrantzitsua babesten.